Bueno, hasiera honetan pilota bizti mugitzen ikusten ditugu, ez? Bai, partiduan ongi sartu direla, gorputzak ongi berotuak, eta pilotaka da honez beteak, bai zabalera, bai ezkerpareta bilatuz. Eta oraintxe ederki moztu du Eneritzek. Bai. Eta bi eta huts bikote gorria aurretik. Hasieran esan dezun bezala Laurak partidan sartuta ikuste ditugu. Oraindik bikote urdina ez da hasi askoik atakatzen. Eta bueno, bikote gorria esan bezala bi eta huts sakia Eneritzek. Bai, hasieran batzutan kostatzen du, ez? Pixkote partiduan sartuta ideia garbi izatea, lehenengo tantuak ongi etortzen diren martxan paratzeko, eta ikusko dugu ja nola segitzen duen partidu honek aurrera. Erresto ederra, egin du Oianak ezkerrez ez, aia zen horre ezker paretara ongi, sartu da baizen pilota hori, eta ederki altxatu du. Ongi, moztu du hierak eta Eneritzek ezin hobe eutxi dio, pilota zaila baitzen, azker paretatik bilduz. Bai, hierak hor eskubilakin hartzen honean normalian moztu diteu eta hor mina ondi jaiteu. Da, bueno, hori bereziki bi inguruan bigarren kuadrotik edo hartzen honean normalian tanto osua o tanto erdia beha izatea. Eta, bueno, baitei buruz gainetia, misión imposible. Ederki moldatzen da baduen altuerakin eta oso zai ezaten da bai maite buruz gain pasatzea. Eta orain Oianari ikusten dugu defentsa lan ederrean, ez? Aurreko kuadroetan sartua, eta bon, hau sart, baina oraingoan txapapera jontzaio. Bai, eta hau sart, Eneritze oso ondo. Horra da horrien jokaldi egiten horren barkau. Hierak dejada bota du efektuakin, baina Eneritz atentazio da behak du jokaldia. Gero Oianak erresta du, eta azkenengo pelotazo honetan berriz Oianak ezkerra egin ezin izan du bueltau. Eta 3 eta hutsekoa ikusten dugu marka joan, 3 tantuak gorrien aldera erori baitira, eta bueno, pilota berdinakin jarraitzen dute, pentsatzute gorrien pilota izango dela hau, eta gustora ibiliko dela Eneritz eta Maite material honekin. Bai, bueno, alare, behitu, gu hieran da Oianan kontra, ez da izan bat aziginan. Aziginan zazpi bat hola irabazten kistonaldiakin, da gero behaiek irazi zigoen, azike bikote urdina igual pixka gehioko zartzeako partidan konektatzea edo partidan sartzea, baina gero jabein sartzanean txaka-txaka bat abestia antzetik dituzte. Bai, maiz, olako bajualdi batzuk izaten dituzte, baina ederki badakite buelta ematen egora hoieri eta honitzetan beraien alde izaten da, ez? Bai. Así que oin 3 eta utz bikote gorria ikuste dugu agintzen nahi dela, baina bueno, hendi partida hasiera besteik ez da, eta ikusiko du nola di joan. Hortxe Oianak aukera atzea bota du. Maite kondo utzi dio, eta hiera eskubiz. Beste aire bat. Hor lurretik ikusten ditugu aurrelariak aurreko joku hortan bizi-bizi, airez erantzunez bata besteari. Azkenan Oianak ezin izan deutxi ezkerrez paretatik ateratako pilota hori. Bai hori da, esan duna, bikote gorria ikuste deu agintzen da erosoa idala. Eta bikote urdinagi esan tanto hontan behare onda agintzen. Baina bueno, azkenian bikote gorrian alde eroi da tantua eta 4 eta huts Eneritz eta Maite aurretik. Bai. Ederki sartu da horra airez Eneritz, gantxoa bilatuz, Maite katzera, eta Oianak ezkerrez eutxi nahian txapapera erori zaio. Eta bueno, 5 eta utz, bikote urdinak deskantzua eskatu du. Egia esan deskantzua eskatzeko unia oin da, bazpan gehiegi eskaba horretik. Bai ez, azkenean gorriek beraien nagusitasuna erakusten ari dira ez, eta urdinek igual hori mozteko
momentu hona dute deskansu honekin, ia ideiak pixkot garbitzen dituzten, eta ikusten duten ondik egiten alduten mina ez, gorrieri. Bai, egia esan bikote urdinare ondo da jokatzen, baina bikote gorria aida agintzen, pelota mozten, horra aurrian gehiago aida moitzen, da oengoz asmatzen aida baina esan detena. Bikote urdina oso zendua da, eta askotan indue partida hasi galtzen bastanteko aldiakin, da gero kisto remonta dain. Eta nola ikusten dituzu igual bikote bakotxak bere jokoa, nolako jokoa duten bakotxak pixkote deskribatzeko moduan? Esango nuke hierak eskubilakin hartze unian efektuakin asko jokatzeula, bai dejada botatzeakoan da baita mozteakoan, eta eneritzek igual airez gehiago jokatzeula hierak baino, eta hor ezker gantxuakin aurreko partidatan da erakutsi du ondo mozteula, ondo moitzeula pelota eta pelota oso ondo kruzatzeula. Hurrengo tantoa jokoan jarriko du Eneritzek, sakea berea baita, eta ordua pasu txiki batzuk eginez, sakea ederki atzeratu du 7. kuadrotik Oianak eutsi, eta Eneritzek aukera du berriro ere atzera pilota hori. Oianak ongi eutsi dio ezker pareta hori bilatuz, eta Maitek ere gisa berean pilota atzeratuz. Hierak moztu egin du, eta Eneritzek ezin izan du pilotari eutsi. Eta bikote urdinak uste pelota aldatuko dula hori da. Nik uste pelota bisila bat edo iruitze zait komenizako dela hierak aurreko jokua egiteko eta Oianak atzian agintzeko. Eta hor ikustitegu bikote urdinak pelota aukeratzen. Agian pilota hau motel txamarra zen, ez? Piskat geratzen zena edo irudipen hori egiten du. Nik uste guk erabili den pelota iguala, Maik eta Bilok atatzen genuen pelota iguala dela, eta pelota alturakin datorrenian botia gelditu ditea, atza eta berrian, eta hola bikote gorria eraso zeon, dana hobeto kubretuaz, da baina ikusiko da, ze nolako pelota atatzen bikote urdinak. Eta zuen partiduan hori ikusi dugu ez, bikote bakotxak pilota bat ateratzen zen duten aldi oro, gustokoa, zakit urdinena zein ote zen? Urdinena bastante bisilagoa zen, eta guria bizen baki dugun pelota ez dela esan monika. Hierak sake atera du, eta Maitek ederki eutsi dio ezkerrez, aukera du mozteko, ohi duen moduan, eta hortxe harrapatu duzuloa hierak, tantua eskuratuz. Hori eta, oinik uste deu, sake bueltan ja hiera atakatzeko hor bi inguruan geldituzako pelota eta eskubilakin ez du markatu. Markagailuan gorriak 5 tantu dituzte, urdinak 2, badoa hiera 3. sake hori egitera. Sakea 6. kuadroraino, eskuz Maitek eutsi egin dio. Hierak berriz ere txoko hori bilatu nahi izan du moztuz, eta Eneritzek atzeratu du pilota hori, eta lanak zaildu zaizkio Oianari ezkerrez pareta inguruan pilota hori eramatekoan, eta txapapera joan zaio. Nik uste Oianak etzula espero baina atza botatzea hor pixkat aurratuta zeon da, korrik ajun berri izan da atzea, eta azkenian ez dio eman denbora hor pelotara ondo kolokatzeko, eta ezin izan du pelota hori altxau. Orain Eneritzek izango du sakea bere esku, saketik agintzen hasteko eta ongi atzeratutako sake atera du. Eskuz Oianak ongi eraman du 5. kuadroraino. Hiera sartuko da jokoan, berriro ere moztuz, txokori bilatuz, airearen keinua egin du eta Oianari utzi, Maitek eutsi, xota manoz. Hierak dejada alegina egin du, baino arro xamarra atera zaio, Eneritzek erasora pasatzeko aukera, eta berriz ere hierak izango du bere abantaila, ongi moztu du, Eneritzek eutsi. Berriro beste behin saiatu da mozten, Maitek ederki eskatuta berriro ere frontisa eraman du pilota hori, Oianak atzeratu, eta Maitek eutsi. Ezker pareta bilatu Oiana ederki, baina Maitek ederki eusten ditu pilota horiek, Maitek ikearrizko defentsa daka, bai aire eta bai botea, eta gaina pelota fronte guztia eharki kubritzen. Erranen dugu Maitek adin handiena izanagatik, bere pilota maila ere ezin hobea dela, ez? Bai. Hor, Eneritzek pelota oso zaila eman du, hor lurrian bueltaka junda,
Eta gero hiera gor aukerazun hortxe txokuan eta Maitek ezin izan du altxatu. Bai, tanto ikusgarria ikusi dugu, Horre aurrelariak zilipurdika eta hierak hortzen boleaz ongi bukatuz. Bai, nik uste partida hau bisio dijoala, mentzat aurreko joku gehiokin esango nuke igual. Gurian igual pelota olatzen nola asko atzeatezun nineiko lanekan altura eman da hueltatzen, da gero Maik ondo moztu ditu, baina esango nuke partida hontan aurreko joku gehiok ikusten nahi gala. Bai, hori zen, pixkate Zabalera eta Xokoko joku horiek, baditugulako bi aurrelari hortan jaioak eta joku hori gustatzen zaiena. Hori da, bi aurrelari, joko hori ikearri gustatzako denak, da gaina ondo moldatzeanak. Eta guri ere gustatzen zaigu berdin joku hori ikustea. Oianak ederki atzeratu du, eskuinkada ona emanez, eta Maitek eutxi ezkerrez, altuera emanez eta pilota hori kenduz, importantea den hori ere egitea atzelariak. Bai, eta gaina paretea sartu du, eta Oianak nik uste ezkerrez jotzeko pelota zula azkenia eskuiak jo du, baina bikote gorri jakintzen. Atzelariak jotzen nahiko parekatuak ikusten ditugu, bat bestean gainetik gehiegi gaiendu gabe. Hori da, bai, bila golpez antzekoa dira. Eta hor, elkarri bizkarrera ikusten dira bat abestan. Ongi eutxi du Oianak horrezkerrez. Eta Maitek pilotari jaitsi, hortan ere jaioa baita Maite, tanto horiek bilatuz, bai Zabalan, bai txokoan, orain gontan joan zaio, txapapera joan zaio narren. Bai, baina idea hona zen, hor Zabalian zulua zen eta lautikan dejada bota du. Gure partidan Maitekola bi dejada sartu zizkion Mai eta Biloi. Eta naiz da txapabera jun oso idea hona zen. Bai, txapelketa hontan maiz ikusi dugu jokaldi horiek egiten eta gainera ongi ateratzen, tanto nahiko eskuratzen, beraz hortan segitu behar du saiatzen. Bai, Maitek erraz ikusteu zuluan undon, partida oso ondoak irakurtzen, da hor atzetikan, lautikan, igual zaila zen hor dejada ditia Zabalia, baina esan duena beste partidatan izan du eta ondo atera zaioa, así que ez. Eta jokoak aurrera jarraitzen du, hierak sakatu berri du, oraintzen Zabalean bilatu du dejada, baina eneritz horre oso adi zegoen pilota hori eramateko. Eta Oianak joz eta Maitek boleaz bueltatuz, jokoak aurrera jarraitzen du. Oiu ederra aditu dugu Maiterena ere pilota eskatuz, baina niritzek airez eramateko aukera izan du. Eta oraintzen ederki bilatu ezker pareta hori hierak eta Maitek ezin izan du sota manoz bueltatu. Eta baitu, bostut hasi da bikote gorria aurretik okerrez balimana, baina baitu, markagailu ebitzen baino, 6 eta 5 gorriak aurretik ja zulu hori txikitu dute, eta bikote urdina ja erasuan ikuste du. Ba, eta zuk erranduzun moduan, nola ematen duten buelta egora horiei, eta iaia beraien jokoa orain pixkat inposatzen ari direla ematen du. Maitek ederki eutxi du ezkerrez, zaila baita pilota horre. Ezker paretara itxotxea danean erantzutea, eta Oianak pilotaka ederra eman dio berriz ere atzera. Atzelariak pixkate joku hortan ari dira, tantoak pixka luzatzeko. Eta aukera dutenean aurreko alde hori bilatzen dute, beste behin Maite saiatu da Zabaleko zuloa harrapatzen, baina txapapera joan zaio. Nik uste pixka berandu alau dela, eta azkenia pixka fortzauta bota dula dejada hori eta txapapera juntzaio. Eta dejadak zerbait badu hori da, gorputzen posizioa beti bat izan behar du, dejadak nahi dugun tokira joateko bestela azkenean norabidea galtzen duela pilotak, ez? Bai, hori da. Seinakoa berdin duz, badoa hiera sakera, ezker pareta bilatuz, lau inguruan bote egin du eta Maitek eutxi. Hierak ongi moztu beste egin ezker pareta hori bilatuz, Oianak eskatu eta Zabalean moztu. Hierak atzeratu egin du eta Maitek eutxi. Dejada bilatu du bien tartera, baina Maite oso adi zegoen eta pilota ederki atzeratu du. Oianak atzera etorrita eutxi. Maitek atzera. Piskat jokoa lasaituz. Eta Oianak ere eutxi.
Bai, ikuste dugu bi bikotiak oin pelota atzelaiak sartu daitezen, aurrelaiak sartu ez daitezen ari ziala. Oin hor dejadakin eharki. Hor, nik uste hierak indun dejada hortan pixka saldutak gau dala, bila jundia pilotan bila, eta hor zabal zintxoko zulua zekaten eta bikote gorriak ezin jau beto aprobetxatu. Bai, eta ikusi dugu, ez? Hierak egin duen keinuarekin nola berare konturatu den, ez? Akatxan hondik etorri den. Eta, bueno, maiz gertatzen da, gian kantxan modu batean ikustu duzu, baina ateratzen ez denean, ez? Nolako aukera uzten den kontrarioari, baina, bueno, beti ez ditugu faktore guztiak kontrolatzen eta horiek ere jokoan parte dire. Hori da, eta 7 eta 6 bikote gorria aurretik, Eneritzakera. Oianak eutxi egin dio, pixkat pilota erori bazaio ere, eta Eneritzek atzeratu du. Orain badirudi jokoa pixkat luzatzen saiatzen ari dela bi bikoteak ere, pixkat atzean aginduz eta gero aurreko kuadro horietara pasatzeko. Hor aurrean pilota dagoenean behintzat, mugimendu handia sortzen baita eta arrisko handia bi bikotentzat ere, ez? Hori da, partida hasieran aurrian lehenengo bi kuadro barruan gehiago aizian jolasten, oin bihatzelaia ikustiteu pelota luzatu nahian, eta gero zulua ikusteguenean orduntxe arriskatzen. Eta bueno, ikusi berri dugu tantu hontan oian asaiatu dela horre txokoan mozten, eta etzaio atera hor txapapera iban zaio. Hori da, hor lau inguruan zeon eta txokuan jetxi du pelota, baina gehiagik jetxi du. Bai, ederki egiten du jokaldi hori ere oianak, ederki mozten ditu, eta bueno, bere jokoa bilatu du, baina oraingoan etzaio atera. Bai, oiana normalian irutikan eskubilakin hartzen honean oso arriskutsua da, ze atzea bota edo bera, atzea bota o pelotan dejada bestela moztu, etzako hartzen pelota jotzen arte. Maitek eskatuz, pilota berriro atzera, eta oianak ere eutxi. Hor Maitek pixkate jokoa moztu du, hiera sartu da jokoan, eta pilota hori ederki atzeratu du ezker pareta hortara. Berriro bertza aukera bat izango du, eta hoixen bilatzen ari da, ez? Pilota moztu hori ezker pareta hortara, pixkate mugi arazteko gorriak. Beste behin dejada txokoan, eta berriro ere aukera urdinek erasora pasatzeko, eta hortxe aurkitu du tokia oianak pilotari ederki atzeratuz. Bai, Maite hor pixkat zabalea bitu da, eta gero oianak atza bota honean atza etortzen saiatu da, baina berandu iritsi da. Maitek eta Eneritzek 8 dituzte egindakoak, hiera eta oianak 7, oso berdin dute ikusten dugu orain partida. Bai, markagailuan ez ezik, tanteuan edo peloteuan oso berdin dute ikustiteu bi bikotiak. Ea nola bigarrengo erditik aurrea bertzen bikotea iriztan fizikoki hobeto eta freskoa. Bai, azkenean fisikoak ere baldintzatzen duelako, ez? Teknikoari eta taktikoari ere. Bai, azkenean nekiak nekauta zabenean gehiago arriskatzezu edo ja dejada botatzezu bastante atzetik da normalian kaleo bala izatea. Eharra! Maitek aukerakoa. Eta hortxe Eneritz ikusi dugu, jokoan sartzen pilota ezin hobe mugituz. Hori da, oianak horrik hasi joan aurrea, da Eneritzek horrezkerrakin boleaz, boleaz ez, otamanoz bezala, atzatu pelota eta oianak pelota janin du. Eta Eneritz ikusi dugu ez, pixkat bere jokaldi nagusienak edo askotan erabiltzen ditunak eginez ez, ezker esku hori martxan paratuz, ezin hobe muitzen baditu airez eta dejadaen jokoak eginez ere. Hori da. Beraz, tanto oso polit bat ikusi dugu gorrien aldetik eta 9 eta 7 dira aurretik. Bai, esan berdakat, txapelketa honetan oiana eta hiera dihoaztela lehena, baina partida guztiak oso gorrak izan didala. Tanteo aldetikane oso berdintxuak eta joku aldetikane oin ikusten nahi gana oso berdintxuak izan didala. Bai, nik uste maila handiko partidak ikusten ari garela, ez? Pilotariak oso forman ikusten dira eta txapelketan oso sartua. Bueno, eskerrik asko. Hala ikusten dut behintzat ditu mendikan. Eta segi dezazuela, hola. Nik uste hor, sailkapenian puntuz berdinduta gaude hor lehenengo bostako, eta horre islatzola pixka txapelketan nola irabizetan.
Eta ikusten dugunarekin, badirudi partidu gogorra izango dela, ez? Nekea pilatuko dutela lau pilotariek, pilotak asko ematen ari direlako. Bai, da gaina hemen hori izan duguna partida guztiak ari da olakoak izaten, eta behek ebakire partida gorra zekatela, partida hasi aurretik izan dugu oso berdintxua izango zela. Eta bueno, tanto edarra izan da bingua, txapa gainean, eta hierak ez du altzatek izan. Eta oso urrundik botatakoa, maiten aldetik. Eta 10 eta 7. Gorriak oraintxe lortu dute alde pixko bat, ez? Azken tanto hauetan, eta pentsatzut arnasgune bat izango dela gorrientzat, pixkoate lasaitasuna, aurrera doaztela, baina oso hurbildetik jarraitzen dituzte urdinek. Bai, bikote urdinean kontra ez da hor arnasa hartzeko tartea hondik egila esan, baina bai egila esan betire partidan ez da justua izan, markagailuan aurretik jutia psikologikoek ire abantaila bat da. Eta, atxedera? Eta oraintxe 11 eta 7 ikusten dugunean markagailuan Oiana atxeden setera hurbildu da, baita hiera ere urtragoa hartzeko asmoz, baina ez dute partidua etengo, hala uste genuen. Agian momentu ona izaten altzen, ez? Partidua pixkat gelditzeko. Bai, eta bigual berriz Oiana hor eskubilakin normalian fallatzen ez duen pelota fallau du, eta nik uste azarre bestela gelditu dela, eta igual deskantzu ezkau, eta berriz partidan ondo kontzentratzeko hor hierak asko laguntzeu, eta ondo etorko izteakoela. Horrentxe joku bixi aurrean, txokoan utzita, hierak erantzun egin dio bi pareta zoragarri batez, baina neritzek ere defentsa ederra erakutsi du. Eta bai, atxeden zetera dator bikote urdina, eta oain iruterretik amota dute jada hori hierak, eta txepa bera juntzako. 12 eta 7, bikote gorria horretik. Eta abantaia pixkota hunditzen ari da, ez? Bai. Bueno, Eneritz eta Maitek ere badakite lan gogorra dutela aurretik, urdinak arerio izanik, baina pentsatzute beraien konfiantzan eta beraien indarretan hone egingo dela markagailuan diferentzia hori ikustiak. Eta ikusi dezagun, urdinak ze estrategia erabiltzen duten, ez? Egoera honi buelta emateko. Bai, nik uste azkenengo tanta hauetan bikote urdinak gehiago edala arriskatzen da, ez da lai asmatzen, aldiz bikote gorriak atakatzen, baina txapatik beste arrisko gabe, pixka seguru jokauta, eta oingoz, oso ondo izako datatzen. Hori da, ez, eta batzuetan partidan izaten dire momentuak, ez, hainbeste arriskatu beharrian, lanari ekiteko, ez, raten dena laneko buzua jantzi, eta pixkat egokian bide hortik... Gubiligan bezala, buelta batzian. Bueno, baina ederki bilatu duzu horre ezkerpareta, eta errandu zuen bezala etxetik ekarria zen ikusten prestatua gauzak, eta nik uste argi ikusi dela, kanpotik ere. Nik uste tanto ez zitia ezain importantia da, tantua ez galtzia. Ze batez tantua ez zitiaz gain, beste bikotia aztealako saketikan atakatzen, da betire restuan normalian, ezkerrakin hor restauta, normalian pelota entregau bestela egitea, eta beste bikotiantza izatea aukerakoa. Ikusiko dugu, indar berrituak berriro kantxara bueltatu dira bi bikoteak, eta ikus ezagun, aipatu dugunan arira, urdinak nolako jokamoldea ateratzen duten, eta nik uste dut gorriak gisa berean segituko dutela, ongi funtzionatu duenez, orain arte. Eta pelota dira okionez, ez dut aldea hondik jarri, uste nuen bisio batako zuela, baina gila ezan bi pelotak botez da bastante antzekoak dira. Nik uste dut frontoia beraren nahiko noblea dela, ez? Botean eta nahiko segurua edo... egia izan hor guri partidan parea bote erraro indizkigu, baina nik uste izan diala geuk gaixi jota gero, bakizu gaixi jotakoan bote erraro ditola pelotak. Hortxe neritzak aukerakoa. Eta urdinak defensa lanean, ederki, moldatu dira. Eta hierak Eneritzek eraso egin nahi zuen horre gantxoz saiatu da, baina ez zaio ongi atera. 12 eta 8 markagailuan. Bikote urdinak pelota aldatuko. Hori da. Eta naroa zuen partidan gitxan, hemen bikote bakotxak bere pilota du. Eta aldatzen hasi dira. Egia esan partida hasi baino 5 minutu lehenuo probatzitu pelota, gero ja guria eta bestiana izatea sentsazio honera zenek eman dizkigun. Baina naiz da igual zeuri
hainbesteko diferentzik ez jarri, bueno, ez etezu, igual bikote gorriak, hau beste bikotia antzat okerro datorkio, así que alda ingo du bazpane. Horentxe hierak ederki jautsi du pilota hori eta Eneritzek ez du eutxi ahal izan agian eustekoa bazen ere. Eta, bueno, aipatu dugun modura ez, urdinak badatozte atzetik aurrera eta konfiantza hartuz, horentxe hiera ikusten da pixkate agian bikotean pixu hartu eta eraso egiten ez, tanto horiek lortze aldera. Nik uste hori berdula hierak azkenian eskubiakin hartza unian hor, normalian pelota jetxi iteu, indarra hundiakin geizteu, bote txikia iteu, eta bueno, horietan, mina hundia iteu. Sakea ederratera bilerak horrezker pareta bilatuz, Maitek oso ongi errestatu du, eta Oiana sartu da jokoan, pilota atzeratuz, oraingoan kale egin du ezkerrarekin, nik uste pilota ongi eman naizuela ongi atzeratuz, eta pixkate bera joan zaiola. Hor, baztertu dintzako Oianai, eta ezin izan du eraman. Ikuste ditugu pilotariak elkarri animoak emanez, ze importantea denez, bikotean komunikazio hori izatea. Azkenean konfiantza emateko eta hor fallo egiten nahi zanean, bereziki hori atzetiz ozenean oso importantia bikotea animatzia, nahiz da falloin berriz partidan segiu aztu eta hurrengo tantoako prest fresko egotia. Eta nik uste, benda lau pelotaiak oso ondiko dela hori. Iera, jokoan sartu da, berriz ezker pareta hori bilatu zindarrez, aipatu dugun moduan ederki moztuz. Eta orain bertze pilotakada bat atzeratuz. Eta hortzen zabaltzen saiatu da, ongi egiten dakizki jokaldi horiek, baina oraingoan ez zaio atera. Nik uste bikote urdinen normalian baino gehiago aidala failatzen. Normalian asko arriskatzeu. Ez da beti segurua jutean bikotia, baina gaur normalian failatzen ez dituzten, normalia egite ez dituzten akatsak egiten nahi dira. Eta markagailuan 14 gorriek 9 urdinek, badute aldetxo baia gorriek lortuak. Eta, bueno, 22ko bide hortan nola segitzen duen partida honek. Sake hona atera duen Eneritzek, ezker pareta bilatuz, Oianak ongi arrestatu du. Eta Eneritzek keinu eginez atzelariari utzi dio, Maitek ongi atzeratuz. Eta hierak berriz ere ezker pareta hori bilatuz zeinen ongi. Eta orain bere aukerako pilota izango du. Ongi moztutakoa, bertze aukera bat eraso egiteko. Bi paretak bilatu ditu baino Eneritzek ederki ikusi du. Dejada txokoan beste bat hierak. Oiana presta hor. Pilota atzeratzeko eta Maitek ederki utzi ezkerrez. Hierak berriro atzera. Bakotxak bere toki hartuz. Eta Maitek moztutako pilota hierak eutxi du. Paretakoa Maitek eta Oianak atzera. Orain jokoa nahiko nasia ikusten dugu. Bai. Eta hor nik uste bi pareta ditan jundala hiera, baina azkenean bi pareta lehenengo frontuz eta gero ezker pareta jo du eta pelota eskubira jumerrian atzak atera da. Eta Eneritzek ezin izan du gota. Eta batzutan bi pareta hori bestia baino hobea izaten da, ez? Bai, berezik gola tanto bukatzeanean, ikiarri hona. Oraingoan urdinen alde atera da eta hortzen 14 eta 10. Urdinentzat tantu garrantzitsua, berriro atzetik gorriek harrapatzerako bidean behar zutena, beraien pilota berriro eskatu eta tantoari ekingo diote berehala. Hieraren sakea, nolakoa den, sakez ere oso abila baita hiera. Ongi bilatu dezker pareta hori, ezin hobe gainera, eta Maitek ezin izan deutsi. Bai, uzet, hiera mina hartula belaunia, no? Errenka, ez, ondo. Rodiera jarri du ondo eta listaz. Hor kinua iruditu zeitin duela belaunana, baina ez bai, izan dezun bestela sake oso ona, asko bazterrutakoa. Da Maite 10 puntain jodio narren ez du bultatzik izan.
Beste sake bat norabide berdinean, baina orain pixka gehiago atera zaion Maiteri eta ongi eutsi du pilota hori. Irakatzira eta Maitek ohiko duen moduan bolea ateraz. Bai. Defentsako arma ona du hor Maitek. Bai, hor gaina gure partidan defentsatik ataka pasatzen zen. Beha bolea sartu zanean, azkenean atza botatzea behi favoritia zen azkenean. Maite horrez bolea sartzanean botatzen zigun txapatik gertu hor ezker paretea eta azkenean gehu pasatzean agintza. Uran beste bide batzuk hartu behar, ez? Tantoa egiteko? Hola, beharra. Eta nik uste hierak hankian zoze badula, ze honi errenka dator. Bai, oraintxe ikusten dugu errenka, bai, garbi errenka egiten du. Hasieran ez zaigu ala iruditu. Baina, bueno, egia da, azkeneko partidatan maiz tarteren batean izan duela hola belauneko arazoak, ezakite azkenean, kalambretxo bat edo zerbait gertatzen zaio, normalean buelta ematen dio, baina bai, zukerran bezala errenka ikusten dugu. Bueno, dena dela ez du deskantxik ezkau, así que ikuste jarraitzeko moduan dela, eta hoi tantu enduna eritzek, Bolea, zorri pareta, lurrian ez da izaltuan ozertan izan, da azkenia kizotatua. Primerako tantua eta 15. gorrientzat, eta oraintxe segidan saketik lortu duen eritzek beste behin, ezkerrera ateratako sake hori Oianak ezin izan duelako eutsi, eta 16. ikusten dugu markagailuan, gorriak 16 eta urdinak 11. Sakea eskuinara atera duen eritzek eta Oianak ongi eutsi du. Beste behin eskuinko alde honetik ongi eutsi du Oianak ezker pareta hori bilatuz. Maitek ere atzeratu. Oianek gisa berea, baino eritz aire sartu da, bizi-bizi sartzen da hor eta jokoaren norabidea pixkat aldatzen du. Hortzen orain nor gehiagokan ikusi ditugu Iera eta Eneritz aurrekalde hortan eta azkenean Eneritzek atera du atzeraka Iera. Hori da, hor, Eneritz hartu da airez da erdiparian lagadu lehenengo, eta gero Ierak hor zabalian zulua ikusi du, da Maite eta Eneritz bila jundia zuzenian zabalea, eta azkenian hor kontraerasuan Eneritze pelota bixi-bixi jarri du, eta Ierak ez du bueltatzek izan. Eta oraintxe beste behin urdinek deskantsua eskatu dute, markagailuan 17-11 ikusten dugu, eta momentu garrantzitsuak dira, orain urdinentzat, baita gorrientzat ere, baina gorriek urbiago ikustu dute 22. hori, urdinek oraindik urrun xamar dute, eta pentsatzut deskantsua ongi etorriko dela, eta ia hemendik aurrerako ze nolako norabidea hartzen dioten, partidu honi, nola egiten dioten aurka. Bai, berriz pixkat jokua lasaitu, behin jokuan sartu eta hainbeste arrisko gabe pelota eskubilakin hartu eta txapagainia jotzea jun gabe hor iruparian koska hori pilatzea jute aldian. Baina, 17-11, hor egile esan normalian 18-tik otabira bereziki luzia itezait partida, da, handikan ikusiko da, berze pasatzen egila da, bikote urdina pixkat ez dakit ateatzen zerraidan, baina normalian fallatzen zuten tanto gaizizkie, haidea fallatzen, da ezako nuke gaur ez dela behien eguna izaten, baina alare ikusiko da. Hoixen, bai, azkenean urdinak normalki oso seguru ikusten ditugu, eta agian gaur, huts gehiagokin, edo erasoan agian ez hain fin, bestetan bezala, eta gorriak nahiko eroso, momentu hontan kantxan. Bai, azkenean, hori hola izatea, egun txarrak asunean dana fallote, egun honak asunean, hainbeste arrisko gabe bestia fallatzen baue, jarra! Horantxe, Ierak ederki zabaleratu du, bizi-bizi mugituz pilota hori. Eta Eneritz zer pelota resta hon, da azkenean betu bikote gorriak indu tanto. Eta horantxe, Iera ikusten dugu, keinu biziak eginez, nik uste dut, belaun hortan mina duela eta horrek ere pilotan jokatzeko ez du aukerik ematen edo baldintza txarretan egitea eragiten du, ez? Ez da, belauna horkatila zer du, baina zoze hor arpeian hartzezako, keinuak ititun keinuatik, zoze badula, baina Iera gorra da alde hortatik, da
horratik lasai partida utziko jota. Ia ba. 18-11 ikusten dugu markagailuan, eta Eneritz doa sakera beste behin. Erdiko sake atera du, Oianak eusteko moduan ederki utzi dio eskuinez, atzeratuz, Maitek bostetik berriro atzera. Iera sartuko da jokoan, eta Eneritzek ongi engainatzen du keinu hortan, aire sartuko te den edo ez. Eta orain Oianak eskatuz, ederki utzi du pilota hori. Iera sartuko da jokoan. Oso ongi utzi du dejada hori zabalean, eta bigarren botean eramandakoa izan dela esan du epaiak. Bai, ala eta guztiz izango nuke Maitek iarrin diola hor zabala bota bertzula, zeba hiera bezua luza bertik ja Maite abitua zen korrika aurrea, baina bueno, ez da alau. Bai, eta hoxe Maitek ere ederki egiten duena, ez? Kantxako urritu, zulak ikusi, eta bueno, atzelari handi baten lanak egiten ditu. 12 eta 18, bikote gorria aurretik, Iera sokea. Sake motza, baina ezker pareta ongi ukituz, atera du Ierak. Eta ederki moztu du, oraintxe bai ezker pareta hori bilatuz, eta Eneritzentzat oso zaila zen pilota hori defendatzea. Eta tanto hau da, normalia Ierak itegun jokua, sakia lehenengo bestiak entrega dezala, eta gero urrengo pelota zuan eskubiakin pelota hola moztu, eta hori da Iera jokua. Ea orain urdinak tanto batzuk pilatzeko gai diren, eta pixkate emozioa sartzen duen partidu honi. Hori da. Gogotxu gaude ikusteko. Hori normalia jokatzen antzat ez da ino beharra izaten, baina ikusi antzat betire. Venga, ota baina... Aldela, emozioa jarriko diogu partiduari. Bueno, hortxe ikusten ditugu jokoan hasiak, pilota kada luzeak emanez ezker pareta hortan. Ierak oraintxe zabalean ikusi du zuloa, baina Eneritzek primeran bildu du. Eneritz bisik ustez, horra horrian pelota zaila asko huelta ditu, eta gaina huelta eta gero azkar jekitzea. Ui. Hoxe, erraten zenuenekin hanka oso biziekin ikusten dugu Eneritz, eta oraintxen gaizkillo badu ere pilotari justu frontisera aietu da, eta Oiana ezin iritsi ikusi dugu. Eta 19. tantua izan da bikote gorriantzat, eta bueno, Otabirak hurbiltzen ari dira, aldia hundila daia, eta bikote urdinei bastante aldapagora izaio jartzen lana. Bai, da gorriek 3 tantu besterik ez dituzte behar, 22. hori lortzeko, eta urdinak oraindik batzuk badituzte horre egin behar. Ea urrengo tantuak erabaki horrak izango direta. Orain ikusten dugu agian Iera pixkat gehiago jokoan sartuz, lehenago baino. Bai, hori azkeneko parada tanto hauetan normalia ditu joku hori eskubiakin agintzen. Baina alare bikote gorriak earkik urritzeu aurreta atze. Eta izango nuke partida osoan ziar bikote gorria erosua idala jokatzen bikote gorria baina. Ierak ederki eskatu dio Janari, eta hortxe txokoan dejada egin du, aurrekoatan saiatu da, ez du lortu oraingoan ederki botaria zen. Bertza aukera bat izango du Ierak tantoa bukatzeko, zabalean egiten saiatu da, baina arroxa marrutzi du, aukera gorrientzat. Eneritzaide sartu da, eta Ierari eskuan utzi dio pilota hori, defentsan ari da erabat, baina orain erasora pasatu da, Oianak ere eutxi. Maitek atzera, eta Ierak ederki bildu txoko hortara, orain ikuste ditugu hor paperak pixkat aldatuak, Oianak aurretik eta Iera atzetik jolasean, beste dejada bat egiten saiatu da, baina Eneritzek bueltatu duenean Iera ez da iritsi, eta ezakigu horre kolpe txarren bat hartu duen, baina lurrean gelditu da Iera. Batzuetan horrez, gelditzerako orduan kolpe txarrak hartzen dire, eta espero ezagun
kolpe bat besterik ez dela, eta ongi jarriko dela hiera. Bueno, eta tanto beharra ikusi dugu, horrean joku bisila, gero bikotian aurrelaia atzelaian pelota kurritzea, bestia, kanbio. Eta bueno, azkenian bikote gorriak 20. tantua itia lortu du, eta bikote urdina atxe etorri da. Bikote gorriak ordue botilerua. Bai, gazteak oso forte datoz, Atzetik, bi partiduen aurretik inguruko neskatilak aitu baitira pilotan, eta ederki ikusi ditugu, nolako jokoa erakutsi diguten. Bai, kantera oingoz, bada, gero pelota nola segitzeuen, eta etorkizunean, bai, frontoian, ikuste jarraitzeko aukerakan. Horixen, bidea ideki dezagun, eta izan dezatela disfrutatzeko modua. Eta hortxe ikusten dugu Maite Adi, bere hitzak entzuten. Ia ba, animoiekin 22. hori lortzen duten. Bueno, baina horrik entzute dugu Maite, aidala esaten jarraitu iteko. Eta, bueno, heiki dira lau pilotaiak, Eneritz erako prest. Bai, eta urdinek oraintxe lan zaiak dituzte ez, partida honeri buelta emateko, baina ikusiko dugu, ia zertako gai diren. Bai, ja, 20 eta 13 dijoazte bikote gorria aurretik Eneritzakera. Sake hona atera duen Eneritzek ezker paretara, eta zaila zen hortan Oianak ezin izan deutsi ezkerrez. Beste sake bat, uste dut gaur sake nahiko lortu ditula Eneritzek. Bai, hor asko da ezker pareta bilatzen. Eta sake oso onak atatzen, da Oiana ezinean saketan lanak edazitzen. Eta hementxe txalo bero bat jasoz, azken sakera Eneritz. Itzein dut, eta hori saki erdi-erdira. Hola izaten da, honetzutan hitz egin eta kontrako hartatzen. Maite kongi eskatu, zeutxe egin du pilota hori, sobera arriskatu gabe. Eta hierak erasora, oso ausartiera. Zeragarria, zanda? Bai, lehenengo ezkerrakin ezkerziarrez Eneritz kantxatik ata du, eta gero Maite horratze xamarri antzan eta arki bukatu du hor dejada txokuan. Ikusten ditugu Iera eta Oiana solasean, agian zein pilota atera eztabaidan ari zirela iruditu zait? Bai, azkenian behien oin arte erabiltzen egon pelota hori ata du, baina bai. Ia ba, Iera sakera, eta ia partidu honen erremontada lortzerik duten. Maitek eustearekin nahikoa izan du, konformatu da. Eta Ierak dejada egin du txokoan, Eneritz erresa haietu da. Oianak moztu, bien tartera. Eta Eneritzeko ongi eutsi du. Ederki moztu du Ierak luze-luze. Beste aukera bat izango du, eraso egiteko. Atzeratuz, eta Maitek eutsi. Orantxe zabalean dejada egin nahi zuen, Eneritzek ikusi. Txokoan utzi. Eta beste behin dejada ederra egin du Ierak, Maite eta Eneritz elkarre jo arte. Eta, bueno, 15. urdinentzat. Bai, azkeneko bitanto hauetan Iera oso ondai da pelota mugitzen. Hor lehenengo zabalea eta gero txokuan dejada efektuak mina handia egiten. Eta bai, egile esan bikote gorriak ella Maite hori da. Bai, Iera oso ausart ikusten dugu ez, pilota oso ongi mugituz, jokaldiak egiten saiatuz. Bai, nik uste dira partidan puntu onta lauta arriska egin berduela derrigorrez, da hortan nahi dira, eta bueno, azkeneko bitanto hauetan, tantu egitea lortu du. Sake hona indu Ierak, ezker pareta hori bilatuz, eta Maitek ezin izan du pilotari bueltatu, nahiz eta esko ongi sartu duen, azkenean indar gutxitxo eman dio pilota horri. Eta 16. tantua bikote urdinarentzat, eta bueno, nik uste beste pare bat ditan baituzte, gorria nervioso jartzen asko dela. Bai, azkenean tanto bakarra falta dute, baina askotan zaila egiten da, azken hori ere lortzia. 18 eta bira, ikiarria beste partida bat gero.
zake hau erdi xamarrea ataztako. Berriro dejada bilatu du hor txokoan. Eneritzek luze zabalera eta Oianak ongi eutsi dio. Maitek ere atzeratu. Eta Oianak eutsi. Maite ikusten dugu agian joku zuzena bilatuz, sobera arriskatu gabe. Bai, egia esan, oain bikote urdina da arriskatu berduna. Maite kondo moztu du. Oianak ozta hor txeneritzen aukera, eta eharra zan bai. Baina bukatzeko tantua zuen hori, Zartuko zan, tanto zan, baina bueno. Azkena gutxi izan da, eta 17. tantua Eneritze parraiteu. Eskuileko marran gainean jo, eta hemen gauden guztiok aditu dugu txapasoinua. Eta bueno, hau ere iaia bazirudien gorrientzaten alde zela, eta urdinen alde erori da. 17 eta 21, eta zuk erraten zenun moduan urbiltzen ari da urdinak, eta ia urritasun horiek nola kudeatzen diren. Hori eta armailetan irrifarrak adia ateatzen. Ezan duen emozioa hemen dago, Lau tanto segidan, bikote urdinak. Gustatu zaigun emozioa, hoxe. Hierak airez sartzea erabaki du, oso ausart hor aurreko aldean. Maitek bolea zoi duen moduan pilota oso zaila eta azte defentsa egin duen Hierak, nola eraman duen. Eta Hiera hanka batian, ikusi da mina bati. Berriz min hartuta, baina segiten du Hierak. Eta dejada, Hiera iritsi da. Eta bere burua botaz lortu pilota hori eramatea. Eta ontxe, mosilua? Horentxe. Joko oso bizia eta lau jokalariak ere. Bai, lau jokalariak ere bixi-bixia dira. Inork ez du utzi nahi, oin bi bikotia ikuste eta pixia seguru jokatzen eta gutxio arriskatzen, hortxe Hierak deja da. Ineritzek atzea, Oianak horrek atzea etorri berri izan da. Ontxe aukerako pelota Maiterentzat. Hoxe, defentsa lan ederrean ari zirela erran nahi nuen. Eta ikusten ditugu hortzen erasoan. Eta lana serio eginez hemen inok ez du pilota galdu nahi. Gorriak segi eta urdinak pixkate erasokor. Hori da, leheno ota bat amairu zijoazten nian urdinak bai arriskatu bertzuen, baina bain Maiteko ratzea. Hor, aurkitu zulua Maitek azkenean Hierak dejada ongi utzi du, baina lortu dute hori eraman eta azkenean haiek erasora pasatzea eta atzeraka hori eramate oso zaila denez, zertzen lortu dute 22. Eta 22 eta 17, Maite eta Eneritze gaurko puntua eskuratu dute. Zailkapenian nola dikoaz? Gaurko puntua irabazizka, nola gehatzeian. Bestalde hor Hiera lurrian ikuste du belauneko mino horrekin. Ja, azkenengo tanto bakoitzian eta tantuan ziarrea izan erreniten. Eta ez da hundik eta izotz pixka eta reposo pixkatekin. Bai, azkenean Hierak segi egin du, oso jokalari gogorra da eta mina izantare segi egiten du. Bueno, espero ezagun ongi errekuperatuko dela eta animo handinak hemendik. Bueno, eta hemen zailkapena ebitze jo eta ikuste dugu Maite eta Eneritz zailkapenean zigoaztela goina arte. 2 punturekin eta gaur lortutako puntu honekin, 6 partidadatik 3 irabazi eta 3 galdutakoak. Hori da, eta Iturriaga eta Orbegozok, 7. partida izango zuten gaurkoa, 4 zituzten irabaziak eta 3 izango dituzte galduak. Hala ere horre berdinketa izanen dugu Ruiz de Infante eta Galeanorekin, irabazi eta galdutako kopuru berdinekin. Eta atzitik jarraituko dute Zabal eta Zabalak 6 jokatu eta 4 irabazi eta 2 galdu. Gero urrengoak gu, gaur lortuen puntuakin 5 irabazitako eta 2 galdutako. Hor igoko zineten. Hori da. 7 partida aukiko genituzke jokatutakoak. Eta aurrekalde hori estutzen doa orduan. Bai, txapelketa hasieratik hortxe aigea.
tanto azkenian empate kasu asko aidia ematen, da nik uste azkenian, tanto berajian araberakoa izango ala sailkapen hori. Elkarrizketa setera hemendik denbora eska batera erraten digutenez. Eta bueno, Naroa, mila esker hemen izanagatik, zorionak intako partidoangatik, eta segi holaxe txapelketa disfrutatzen eta gozarazten publikoari. Eskerrik asko. Bueno, Maite eta Neritz, zorionak gaurko puntuangatik, gaur jokatutako partiduangatik. Oso partidu lehiatu ikusi dugu, naiz eta agian momentu batian diferentzia handi izan duzuen, gero bukaeran pixka bat estutu da. Baina bueno, nahiko lasai, nahiko seguru ikusi zaituztegu kanpotik, joku ona eginez eta nolako sensazioak izan dituzuezuek barrutik. Bai, bueno, nik uste aurretik hartu duen bentajatxo horrek geho aldin dula, porque gu igual partidun erraz, hobotuz hartu da, behar geixo kostauzako, geho ematezun bukaeran tarte desenti dukela, baina gainaz edo zem herriz eta bildurtut, baina, bueno, guztua, indeo lanak egin, nik uste partidu txukuna izan dela, eta puntu hau important izan da guztua. Bueno, eta Maite ikusi dugu atzetik jokoan pilota ongi astinduz, boleaz ere defentsa lan handia eginez, bazenuen aukeretan ere bukatzen saiatu zara, eta bueno, bien artean sendotasun handia erakutsi duzuela iruditu zait. Sí, bueno, yo con Neritz aquí adelante, pues bueno, es una seguridad, ella se mueve rápido, busca bien y pues bueno, me da esa oportunidad a mí también de poder verles, ¿no?, a la contra e intentar esas jugaditas que también me gustan. Lo que pasa que bueno, no gozaba hoy la pelota, no estaba con buenas sensaciones ahí, no terminaba. Pero bueno, pues lo importante era sacar el punto adelante, el seguir ahí, yo creo que lo hemos hecho. Y pues bueno, trabajando costaba, porque es que yo creo que nosotras íbamos ahí hacia adelante, ellas venían por detrás, pero venían. Entonces, pues bueno, nos han apretado ahí un poquito, hemos mantenido y el punto lo hemos conseguido. Eta puntu hau oso importantea, ez? Txapelketarako, horre partidu askotan ia puntua lortzakotan egon zarete, baina tantu gutxiengatik izan dituzue galdutako partida batzuk. Nola ikusten duzu txapelketan orain gauden momentuan, erdiko bide hontan, puntu hau eskuratuta, nola ikusten duzu bikotea eta zuen ibilbidea hemendik aurrera? Bueno, yo creo que estábamos ahí, los puntos son muy caros, el conseguirlo cuesta muchísimo y bueno, para nosotras yo creo que esto nos da un poquito de vida otra vez de meternos ahí, porque va a haber como mucho empate. Es la primera vuelta la que vamos a terminar con este partido, pero pues eso, pues estamos ahí varias con 3 puntos, 4, las primeras pues bueno, 5, Naroa yo creo que se pondrán ahora, Aguirre y Barrocal se pondrán por delante, creo yo. Pero bueno, hay alguna que lleva algún partido de más y bueno, que está muy muy difícil, o sea que hay que jugar cada partido y pues cuesta. Entonces, pues bueno, Neritz, ¿tú qué opinas? Bai, bueno, ondi txapelketa luzida, beste 6 partidu geratzea. Egizia, lehenko jaiko horrek neurin mini eman zila otabaten gehatziek, hor puntua galdu genuen. Baina, bueno, ondi luzida eta burrukazi berra da. Eta Neritz gaur zu etxetik oso hurbil aitu zara pilotan, eta bueno, pentsatzute hurbileko jendea izanen duzula hemen ikusten, nola sentitu zara eta gustora sentitu zaren frontoian? Bai, bueno, hasieran batzuk ikusi ditut, familiko batzuk, gero partidu zier hor txikia juet eta ja pentsaudet koarrilako hemen zaudela. Ikusi ditut, ja pixka nerviosa gartzen hasi naiz, baina esan, bueno, behaseatik gen, egurre da, holaxe. Gaurkoan zure jokoa ederki erakutsi duzu, baita Maitek ere, zorionak egintako lanagatik eta segi hortan. Eskerrik asko. Ya digo lo otro. Bueno, Iera Oiana, gaurkoan ez duzu lortu 22. hortara iristea.
Orain arte partido gehienak irabaztea lortu duzue, uste dut hau bigarren hau zuela galdutakoa. Nolako sensazioekin ikusi duzue partida barrutik, jokoa kanpotik agitz parekote ikusi dugu, baina agian tantoak gehiago gorrien aldera erori dira. Lan handi egin duzue, bukaeran saiatu zate buelta ematen, baina ez duzue lortu gaurkoan lan hori egitea. Sentsazioak txarrak esango nuke ez, nik uste gure aldetik igual indun partiduk txarrena gaurko izan dela. Sieratik tentsio hundina aritzen zen, batez oiana, beti esate etxen jokatzek zer dauken, eta nik uste oiana sieratik hankak ezin askatu zibili dela, hor kosta zaiula sartzea. Gero pixkoa eta askatu ganen, justo nahi, espaldi ez zitzien eman da, belaunenen aritu dut, eta ja hortik aurrea sufrimendu bat izan da, eta bukaeran erdi erioan, tanto batzuk txukuntzeko marka jo, baino gehiago izan diez. Bai, eta oiana pixkoti eraka aipatu du narira, gaur etxean jokatzen zenuen, zure betiko frontoian, eta, peso dut ilusio ze hurbildu izan entzala frontoira, eta, nola izan dire zure sensazioak barrutik? Aseraketik egia esan gozau ezin da naiz. Pelota enitzen jartzen, hankak oso lotuta, eta oso traketx mugimendutan, da pelota gain hartzezin, da hoxe, behaiak askoz txukun jokau du, eta hoxe. Zeuk ematez ezunean zuri eta bestiek beri emateu denen, beti. Kalteago izitea da hoxe, behaiek asko txukun joko du berie, eta nik kale dezenten ditu eta disgusto pixkatekin. Eta hemendik aurrera nola ikusten duzu txapelketa, erdi bide hontan aietu gara, nola ikusten duzu zuen burua bikote bezala, dituzuen puntuekin, eta nolako norabide hartzen duzu hemendik aurrerako partiduetan? Lehen ozaie bat zegoen zaioa ez, guain gadezkenen guk gaurre garrantzia zeuken, beraiek berriz hortxe sartzen die pelean, denak pilpilen gaude, batzuk oraxo, beste beraxo, baino ikusten asko kosta behar dola, eta guainik eta gehiago ez, guk ustet berri sentsazioa rekuperatu barra uzkeula, azkenekotan galtzen aiga eta gaina desente utxeiten eta buelta eman barra diula ez. Partidue hasieratik eta bukaeraino partidu hon bat inbeharra daukeu, ze puntuko oso aresti daude eta hola jokatzen bau galtzea errexago izanen da. Bai, eta sensazioa ematen zenuten oso bikote sendoarena, oso segurua, oian atzetik ederki eutxiz pilota ongi mugituz, eta hierak aurrean beti jokaldiak ongi bukatuz, gaur agian mutx gehiago ikusi dizkizugu, eta oianari ere, horre ezkerrez eta beste huts batzuk, ea nola ikusten duzuen estrategia moduan hemendik aurrera zuen funtzionamendua, pixkal lehenagokora bueltatzea edo zerbait berri ikusten duzuen. Aurrena behintzat nik sendozio jokatzea, behintzat pelota gehiago atzatu bazartu, gaur ez duten ezerrein, eta hor beti aukera gehiago ditu hierak beria tanto bukatzeko, eta hortan aber asmatze duen gehiago, eta geuri eman, eta defenditu eta inezko, eutxi partidu gehiago. Seguru nago buelta emango diozuela oneri eta berriro ere ikusiko dugula zuen maila hoena, segi hortan lanean eta zorionak indakoagatik. Ere asko. Pilota leku honetatik eskaintzeko genuen guztia emanta, bi partida zoragarri hauek ikusita, bihar jarraipena izango du ados txapelketako, binakako txapelketako partida gehiagorekin lekun berritik izango gara, promozio mailan oskoz eta sotilek jolastuko dute Aranburu eta Arrastiaren kontra, eta lehenengo mailako txapelketari dagokionez, etxe beste eta zabalak, etxe kolonea eta mendibururen kontra arituko dute beraien partida. Beraz, gustu baduzue, segi gaitzazuen hemen ados pilotako kanaletik edo hurbildu frontoietara ere, eta antxe izango gaituzue pres zuek hartzeko eta gozarazteko. Ongi izan!